Haupa lagunok. Bueno, gaur beste kanpaina elektoral bat hasten da. Eta zenbat egin ditugu jada. Gogoratu behar da azken lau urtetan Euskal Herria Bildu ezker independentista goraka doan mugimendu politiko eta militantea dela. Gaur Gasteizera etorri gera eta atxaldean Iruñan egongo gera gure hiriburu historikoan. Konfiantza osoarekin, lana ongi egin degulako, jendearentzat gauzak lortu ditugulako, Euskal Herriarentzat gauza lortu ditugulako, horregatik indartu behar da, berriz ere ezker independentista. Lau urtetan gero eta gehiago gera, eta orain ere gehiago izango gera. Sekulako aukera ditugu aurrera urratsa egiteko. Badakat konfiantza osoa herri honetan, badaukagu konfiantza osoa herri honetan, lanera, animo, eta 28an, gau magiko bat eraikitzera. Ezker independentistaren eta Euskal Herriaren gau magikoa. Eginen dugu, animo guztiei besarkada honi bat.